Bueno, gaur, jake olako fama jarri jogun barazki lasainari, gaur ingo duguna barazki lasaina bat. Orduan, nik obradoreko partia ingo dut, izango diala laminak itia, freskuan, eta Ikerrek ingo duna da montatu. Lehenengo pausua izango da semola hartzia, semola txurila nahi ingo dugu, bai? Honek ez daka zaila eta dause. Eta, urakin amasatuko dugu 20 minutuz. Botako duguna da ur epel txamarra, pixka laguntzen jolako glutenai astutzen. Ja behin amasatuta, ja ateratzen hasiko gea. Orduan, poliki-poliki, hemen bobinan jarri. Gure pasta eta pasta industrialen artean ezberdintasun handina izaten da testuran, porosidade handiagoa izaten du pastak. Eta beste aldetik ere bai nola lehortzen den pasta. Pasta artisauak edo ekoizle txikiak normalean lehortzen dugu sekadora txikitan eta prozesua izaten da oso motela. Ja bukatzeko moztuko txugu lamina batzuk, lasaina egiteko. Aiba, zuretzako. Lehendabiziko pausua, lasaina lamina jarri, lasaina lamina freskua dira. Barazkia jarriko txugu, tipula, baratxurila, azenaiua, porrua eta kalabazina. Bestik ez hola pixkat refritua egina, tomatiakin. Hemen txukun eta goxo-goxo jartzeko. Berriro beste bi lamina jarriko txugu, beste kapatxo bat egiteko. Tomate pixkat botako diogu. Behin tomatia zabalduta, oain jarriko txugu kalabazin rodajikak. Hola beste kapatxo bat egiten. Oain pixkatxo bat botatzen diot baratxurila hola gainetikan. Eta oreganito pixkare bai. Azkeneko kapita jarriko dugu lasainana. Eta gogoratu nahi dut, lamina hauek freskoa diela, orduan ez dira egosi behar. Así que oain ja botako diogu bexamela. Eta azkeneko tokia gazta raiatua. Dexente bota, bildurri gabe. Oain, lasaina labera dikoa. 200 gradotxotan, gutxi gora bera. Eta 20 minutu ordula ordentxo batian, listo, ina dao. Joseba, hauxe izan da dena, gure barazki lasaina, espero gustoko izatia, eta nahi dezutenean, hemen itxoingo dizuegu, horeretan zituenen pasta obradorian. Nahi dezuten arte. Aio!